saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri Sudurgorrira. Umorea, ironia, autokritika eta gizasatira batzen dituen saiora. Gaur beti bezala gurekin gure korabatzaileak, Fernando Amustegi, arratsaldeon. Oskar Estanga, arratsaldeon. Eta gaurko gure gonbidatua Anabela Arraiza, arratsaldeon. Arratsaldeon irukote. Eskar mile tortzagatik. Ongi etorria izan naiz, ez dakit nola bukatuko doan, eh? Bai, eskar. Gonbidatu hauekin. Zirikatzaile. Ez oso joan nahiko. Zirikatzaile. Ah, vale. Denei pasatzen da. Oso onak dira, eh? Zaten dizu de tondoren. Hori. Bueno, lehen guazen ikustera pixka bat, aber Amaiak zer ekarri digun, eh? Aber zer kontatzen digun. Aber Amaia, ea zer kontatzen diguzun. Arratsaldeon lagun Sudurgorriok, zer modu zaudete? Gogotsu gaurko saiorako? Ala espero dut, zeren gaurkoan ere gai pila ekarri dizkizuet. Azteko Indiara joango gara, bertako albiste bat ekarri baitizuet, eta ondoren Aragoira egingo dugu salto. Euskal Herriari dagokionez, Euskar Abentura espedizioa hitz egingo dugu, eta Nafarroan berriz Tuterako jaiak eta Oian Mendo Garesko alkatea izango ditugu izpide. Kulturari dagokionez, Arresietako jaialdia aipatuko dugu, Iruñan ospatzen ari dena, eta amaitzeko beti bezala ba asteko irudia, bitxikeriak eta kale galdeketa prestatu ditut. Bueno, zer langile beti bezala maia, eh? Udara, negu, udazken, berri. Bardin da, eh? Bai. Bardin da. Jartzen digu dena horrela guk edozein gauza esateko aldera. Txukun. Zer ikusi duzu, hanbeste hau zazta. Bai, badago zerritzegin, eh? Zerritzegin. Baina, bueno, guazen orain zurekin, ez? Gogoa daukago haberse kontatzen diguzun jakiteko, ze gauzasko daukazu kontatzeko, eh? Bueno, agian. Agian, haber ikusiko dugu, haber, trikitake taldearekin, Euskal Herri hainbat txokotan ibilizara, zelan egoratzen dituzu, ero zelan goratzen dituzu urte horiek? Trikitakerekin, haber, azkenean eman itun hiru denboraldi besterik ez, baina gauza asko egiteko astia mantzidan. Hiru denboraldi, baina bi diska kaleratu genituen, eta orduan gainera erromeri munduan plaza oraindik ongi zegoen, plazan jendea biltzen zen, da dantzan aritzeko joera bat zegoen. Orduan ezagutu ditut esan ezagun, ba, urte politiak erromeri munduan. Trikipop, ez? Trikipoparen... Bai, etzen soia trikitisa harin-harina fandangoa, eta pixka bat denetarik egiten genuen. Eta karo, eta gaueko ordutegi horietan, beste musika mota bat ere eskatzen zuen jendeak, eta guk esken ere bai. Eta horrein din regetoia etzegoen? Nik enuen regetoirik abestu. Baina, Oskar, aitortu beharra dizu, trikitaken hasi aurretik, nik beti izate dut BBC-en aritu nintzela, Bodas Bautizos Komunian, ez? Orduan, irukote bat ginen, eta traktor amarillo eta dena abestu ditu. Juli. Hola, grandes éxitos. Basuenetik hasi behar. Eta txakatxa del tren. Zin musika asko aldutu gazta. Bai. Trena, traktorea. Baina, bueno, trikitak erekin oso urte honak, eta gero eman didala nere zen galabe nahita. Osa, que... Ba, benira. Ba, eman dit. Eta gero ondoren, aktore lana jarraitu zenuen, azizinen, Goenkalen, ez? Baina lehenago hasi nintzen. Lehenago, osa lehen izan zen Goenkale, eta gero... Lehenengo BBC. BBC, ara. Gero Goenkale, lero gaita malauean hasi nintzen Goenkalen. Eta Goenkalen nengoela... Da bitartean, orduan. Bai, etorri zitzaidan Imanol Goikoetxea gitarra jole bat, orain gozatekin dagoen ere bai, eta orduan etorri zitzaidan. Baina trikitake uste dut izan zela, lero gaita... A ber, pues, ja, 1989 inguruan izan nintzen. Ja, 6 urte nire matzan telebistan. Esan behar dugu gainera, Goenkaleko aktore oroituenak hasierakoak zaretela. Maria Luis, Zabetze, bestuenak gero hainbeste pasan dira, baina nik antun nintzen. Nila zuat agartzen ez zinenetik,
ez dakit zuregatik edo bertze zerbaiten gatik. Ez duen gehiago ikusi. Eta gero, bueno, entrenatu nintzen bukatu zela. Hombre, eta... sortzi, nik sortzi urte eman ituen goen kalen. Sortzi urte asko dira, Ba, ez orduan... Sortzi urte egunero emititzen zuenean. Denak ez nituen ikusi ez, lehenago utzi nuen. Bai, sortzi urte, lehenengo sortzi urte haietan gainera, pues, zuek esan duzuena. Ba, izan zen oso fenomeno soziologikoa, pentsatu, jo, baten ginen unibertsitatetara hitzaldiak ematera. Bai, Hemezortzi urte nituen nik, ze hitzaldi mota ma behar dut nik. Baina, bueno, bai. Jende entzako izango esineten familikoa bezala, ez? Ja ezagunak, ez? Kalean hau, pa? Afaltzen gero, karagakina, zero, erdarrekin afaltzen. Baina, denen sukaldetan egoten. Denek ikusten, no? Baina, denen sukaldetan. Listen zen, afaldu eta ondoren goen kalez etorren, aldean fregat horretik. Eta lasa, anaia, tiri, eskaleskuntza. Elkarriko kukoka bizitia, bai. Lehenago aita gurea ikasi zuten. Lazararen papera egiten zenuen, bueno, gustoko zenuen? A ber, niretzat guen kal izan da eskola bat. Ze pentsa, hemezortzi urterekin hasi nintzen nire telebistan lanean. Hemezortzi urterekin, zortzi urte ez egunero, paper bat, eta gainera etzan... Desberdintzen zenuen, zein zen Sara eta zein zen Anabel. Bai. Ze batzuk ari zartzen dira hain asko, ez? Ez, baina egia da zortzi urte... Nahiko mantzurra zinen, ez? Mantzurra ezakititza, den, baina, bueno, bai. Ze izan un senargai bat, eta elbarri gelditzu zenean, utzi egin, eh? Gaizka, ez da, gaizka. Gaizkaren anaia. Gaizkaren anaia. Bai. Hori bai, hori gaiztua. Hori gaiztua. Gure horrei puntu. Bueno, hausnarketarako balia gari. Jendeak esaten zuen, bueno, edo... Kosta egiten zitzaion esatea kulebroi bat zela, baina azkenean, bai, maitasun gaiak bat zeuden, baina bat zeuden beste gai bat zuen. Eta berreta gehiago, urteak aurrera. Etorkizunean, Quijote Espainian ikaste duten bezala, Euskal Herrian goenkale ikasiko da. Entzazun barrik egin, baina zenbait euskaltegitan eta aholkatzen zuten goenkale ikustea, ze ordura arte, izkera mota hori telebistan etzegoen, etzen nahitua. Non ikasi genuen muztioa, txapasekin ikasi genuen muztioa. Eta, bueno, askorentzako jarraitzen duzu Sara izaten, ez? Zelan eramaten duzu hori? Ba, oso hori. Euskal Herrian laukatu gara. Eta laukatu hoien artean, jendeak oraindik ere, laroita malauan, hasi nintzen, oita lau urte pasa dira. Urteak pasatu dira. Eta oraindik ere, giratu, eta hori Sara zen, entzutea, ba, jo, polita da. Hori nahi duzan, barri jarraitzen duzula. Ez du hori izan, baina, bueno, bakoitzak badakin non pasadiren urteak aurrera. Bueno, baina ezagutzen bazaituzte, ez? Nahi duzen? Bai, baina seinale horregon direla, eta azkenean bazurekin batera ere bizi izan dituztela gauza guzti horiek, ez? Polita da. Ja, eta bueno, eta gero egin zenuen film asko, ez? Hemen dauka eta apuntauta Eskizo, El Vestido, Jone, Igo, Zerura eta Denboraren gibelean, eta besteak beste. Ba, Eskizo izan zen paper txiki bat, hori izan zen paper txiki bat. El Vestido laburmetrai bat izan zen hemengo Nafarroako, mira, konturatzen ari naiz, zuzendari guztia Nafarra direla. Asierra Andueza da El Vestidoko zuzendaria, Iruñako mutil bat. Horre egin genuen Golden Apple kuartetekin, Isidoro Fernandez, Elena Irureta izan zen. Laburmetraia, baina odolik gabekoa. Laburmetraia guztietan odola dago nun nahi. Eta ez, hori zen musika lantzeko bat, eta oso politia izan zen. Eta gero egia da, Denboraren gibelean izan zela nire lehenengo kontaktua mundu guztionetan, ze amala urte nituen. Amala urte zen? Amala urte nituen, ikastola nengoen, orain dik. Ostra. Bai, Denboraren gibelean... Da zela nazi zinen ba hor amala urte nituen. Ba, etorri zen miren txupurroi ikastolara jende bila. Eta bakarrik eskatzen zuten musika ezagutza zeukan jendea eta ez dakit ze beste baldintza. Eta aurkeztu ginen batzuk eta hartu ninduen. Hartu ninduen eta izan zen, ba, egu berri batzuk bestera batera pasatzeko modu bat. Izan, ala urtekin, ba, errodajea izan ziren bi hiru aste, baina oso polita. Bai, mimatu ninduten pila bat, pila bat. Eta denbora bestea jo nahi gozerura ja izan zeina ba, ja profesionalagoa. Ja konstiente nintzen ze egiten ari nintzen. Eta hori ere Joseba Salegiren eskutan. Bai, Joseba, bale, ezagutzen dugu, bai. Eta gaur egun, Hamaika telebistan zaude, Dania? Bai. Eta aurkezle eta zatari moduan ere askotan ikusi zaitugu, ez? Ba, deitzen hauten guztitara.
Ze proiektutan zaude? Horai momentu honetan Amaika Telebistan. Amaika Telebistan iaz egin nuen, deitu ziaten programa bat egiteko, Euskaltzale. Nafarroako euskararen egoera zertan zen, eta pixka bat nondik, eta ze zer egin ziteken, eta gustatu zitzaidan proiektua, eta bueno, pues, beraiekin batera egin nuen, eta aurten ba beste proiektu bat, ajoarriroa saioa, eta honetan, ba, 32 pertsona nafar ezagutzeko, pixka bat gehiago ezagutzeko aukera emanen dugu, eta hoien artean hemen mailan dagoen batean bat ere ustuta hartuko dela, Tornak aldatzen dira, Oskarrekin ere egin genuen, saioa grabatu genuen. Zuba kailuaz, oso. Nik egin nien seitana nafar kulturaren zako, hori da, horreko ekarpen bat, Bai, eta hortan, orain hortan. Eta bueno, damaitzeko aholkurik zein aholku izan da honena eman dizutena urte, zain esperientzia handia daukazun, zein aholku... Lanari dagokionez diozu? Bai, ero bizitzako aholkurik honena, lanari... ero zuk... Irrien lagunaken egin dut lana pertsona handi batekin, eta hori da Josi Oiarbide. Josi Oiarbide irakasla izateaz gain da ba, pertsona handi bat. Handi bat. Eta gauza asko egin ditunak hezkuntza arloan ikasirekin batera eta berak beti esaten du bere semeei esaten ziela bizi utzi bizitzen eta albaduzu lagundu albokoari. Eta nik hori lezio bezala hartu nuen. Eta hori saiatzen naiz nire egunerokoan nik egiten dut nerea. Zuk egintzazu zurea, nik ez kalterik egiten ez diazu bitartean. Eitzazuzu. Zer bizitzen, baina lagundu da. Eta lagundu da. Hori, horrekin geldituko gara, polita data. Bizi, hori da horreko zapatainezak lagundu. Eta guk egingo dugu gurea. Bizi eta lagundu. Saiatuko gara. Bueno, horrekin geldituko gara. Eta oazen orain amaiakin, aber zer kontatzen digun, munduan aber zer gertatu den, aber. Prestaudete orduan, lehenengo albistearekin hasiko gara. Hain zuzen, Indiak katximba ondasun kultural moduan izendatzea aldarrikatu du. Zuek katximba zaleak zarete? Zer da katximba? Katximba. Nire ustez, amaia da katximba zalea. Ikusi duzu ez irudirekin bukatu duen? Hora egia pixka. Eta igual pixka. Katximba zara sube moduko bat, ez? Katximba, katximban, katximban, katxikere katximban, katximban. Eta besteko, hitz polita, ez? Bazilatzen ari zarete, ez da? Bueno, baina, a ber, nik jartzen naiz gure ikusleen lekuan, eta gian ikusle denak ez dakit ez zer den katximba bat. Katximba da, sube moduko bat, ez? Eta agon batzen da, eta ez da musika egiteko, ez? Ez da musika egiteko, ez da? Horrela egiteko? Da, erretzeko. Baina barruan zer dago, zer erretzen da? Indian zer erretzen da. Zer erretzen da? Intzertsua. Hori ez? Ez dakit zer dan barruan dagoena, baina nik aitartuko izuet erre dudala hortik. Nik ere bai, nik probatu... Baina aspaldi, Ba, handa lasko, bai, nik ez dut erretzen ez ebez. Alegia bat. Ez igarrurik ez ez errez. Indian mistiko batzuk daude, ez, bizidirenak kontemplazioan eta marihuana erretzen dute bizitza egunero urtean zehar, baina gainera daude rekonozituak eta legalizatua dago, eta hori da bere lana, ez? Erretzea eta inspiratzea, eta ez dakit ziur, baino... Nik enuen hori erre. Nintzen inspiratu. Ni ez. Nik ere probatu nuen etzen marihuana, ez? Deskuidatu, igual deskuidatu gehiago. Inspiratu. Polite da, katximba berez polite da. Baina bainera urarekin egoten da, eh? Burbuliak eta... Ez genik tunezen probatu nuen, eta uraz beteta, eta den nuen, ezak, eta... Batzuta makarrik tabako arretza dute ere, eta... Denetarik egongo da. Horremik, alako nahaz maza dago, gai hauen inguruan ez dakigu lasagitze egin daiteken, ezin daiteken lasagitze egin... Hori zer izaten daina komunitarioa, edo bakoitza doka berea. Hori ez da, hori, pasa. Nik ikusi dudanean pasatu, baina behar bada Indian, ez da git, bakotxa berea izan handu. Horain nola baden munduko ondasuna, gero eta... Zagutuko dugu gehiago. A ber... Pasatu mundu guztiari. Mundu guztiari. Ea aurreko abentze kontatzen digura, maiak, a ber. Espainiar estatuko albiste bati helduko diogu orain, izan ere entzun ongi, Aragoiko hainbat herritan, Manolo Escobar abeslariaren Mikarro me lo robaron abestia erabiltzen hasi dira Lapurreten alerta moduan, hain zuzen herrian norbait susmagarria ikusten dutenean udalera deitzen dute eta hauek megafoniatik abesti hori ipintzen dute.
eta dirudienez funtzionatzen ari da. Susmagarria nor da, nolakoa dira. Herriko festan. Eta horrela dauzkazu. Ongi etorria. Baina hemen kanpaia jotzen ditugu, zorakotan, sutea daudenean. Bai, kanpaia jotzen dugu, bai, Euskal Herrian pila. Eta ondarrun arraina jotzen danean. Baita de, bai. Zelengo COVID-ar jendea joaten danean, jose pasatzen da, bomba badago, ero, ez? Arraia iristen denean, kanpaia jotzen da? Antxoa bada, da atuna bada, eta segun ze arrain dan, bat, ero bi, ero... Musika ez berdina. Baina, bat, ero bi, oza, baina, luze jotzen da, oza, rato bat, ero... Zaitzaten da sirena, bai, bueno, kanpaia bezala sirena bezala da. Zaten da, eta segun ze arrain mota, datorren goizeko hortutan, zugagoaz zaudelotan, eta azten da sirena. Kanpaia beste batzutan egiten dute agur jauna. Eta lanerako edo zertarako dira seinal horiek, lanera joateko edo... Badana joateko saltzera, eroztera, arraina. Arraina sartu da. Arraina esko, arinketan, arinketan. Ba, hongi dago, guatzean zaudu eta, gaur atuna bazkalduko dugu. Zuk imagina... Pepe, atuna, atuna, atuna... Atuna sartzen dela asko, eta orduan da no joten dira, a ber, zen batara. Kofradia egoten da, ato peor. Azko zabe mikarro. Mikarro. Zu alare Manolo Escobar konten horren da, eh? Esgaetik eta kobrantzu pia. Claro, claro, claro. Eta hori, ederra izango zen kanta ezberdinak, eh? Baldin badator norbait gustokoa dena, ole, que paseo, ole, oza, que kanta. Bienvenido, Mr. Marshall. Aragoiko hau, bero esango dute... Zuen triki bat epintzeko berre. Taki ba, nik Manolo Escobar eta gure oso... Ez, hamen naparra norekatzeko. Bertxio ezberdin baita. Bertxio baita ezberdin berko da. Eta herrian zikina dagoenean, jartu dute, zilotu bera unesko. Euskal Herriari dagokionez, Euskar Abentura espedizioa hitz egingo dugu, hain zuzen 16-17 urte bitarteko 140 gaztek, Donejakue bidea jarraituz Euskal Herria zeharkatu dute, uztailaren batean hasi ziren Maulen, eta uztailaren 31an amaitu zuten Getxon. Ze pena pixka bat berandu harrapatu gaituela, ez da? Bestela gustora joango ginen gu ere espedizio hori egitera. Bueno, baina bakarri pixka bat berandu, eh? Bai, pixka bat berandu daten gatik, ez? Edo aginen gatik errandu. Ez gizakit, gu gaztea gara, ez da? Amasei, amazazpi... Gaztea gara baino, idazen nahiago dugu hotelitoa... Bai, edo furgoneta... Ja, egunera... Bueno, igual... Adinarekin... Bueno, ni bai pixka bat baina izolakoa, eh? Baina zuek? Nire bai, baina nik miresten dut gaur egungo gazten... beraiek antolatzeko eta daukaten kapazitatea. Garai batean, inork ez bazigun zerbait esaten, ez ginen kapaz, deus egiteko. Eta, okerrezpa naiz, hiru pertsonen arteko histori bat da, ez, 10 pertsona ez, eta hiru urtez egon direla guzti hau lantzen, eta pentsa zenbat, babesle laguntzaile, zenbat gauza egin behar izan dituzten, guzti hau martxan jartzeko. Eta bere kabuz egin dute edo elkarte bat ziren? Elkarte bat uste dut sortu dutela 10 horiek. Uste dute, okerrezpa naiz, jarraitu izan ditut olatu iterren pixka bat, eta, karo, beraiek antolatu dute guzti hori, baina... Meritua daukate, eh? Karo, 16-17 urte, ditxikikoa dira orain dira. Hori da. Lan handia dago hemen. Gure gazte jendea oso jartzia dago. Eta... Etorkizuna gara da. Bai, behin baina goiagotan aipatu izan dugu hemen ere, ez? Gaur gongo gazteak ere, ez? Oso jantziak. Eta, bueno, batzuk esan dugu dute oso jantziak emendik, baina igual arropa gero eta gutxiago jartzen dute ere. Alega, nik aldarrik hartu nahi dut, gure garaian ere, gaztetxeen garaian ere oso... Bai, hasiak ziren asambleako historia... Ziren ez, ginen! Bueno, bai, baina eske... Ez que, nizakin izan dut Oskarren nire urtsitatea gaztetxeak. Klaro! Eta egia da hori asko aldatu dela, baina zorionez badaudela gero eta modu gehiago ere antolakuntzak egiteko, eta badagoela gero eta jende gehiago hori, bueno, asko kaxatzen da, alipatu izan dugu ere ez, bajeratan eta ez dakizar, baina, bueno, denetati dago ez, eta Euskal Herrian berezik eta ez dadila galdu, autogestiorako. Eta gaztetxeak gero eta gehiago daude, ez dakit kontrolatzarete, baina... Azken aldiuntan pila bat, edo aldoratzen, eh? Bueno, beste batzuk ere itxi izan dituzte. Bai, ere bai, baina bueno. Artean. Bai, azken aldiuntan. Furgonetan,
ongi dago, baina noiz behinka igual. Ni orain jena izateratzen, gaztea hori jena izateratzen. Etzaratxean sartzen da. Baina, ja, madurituen gauzak. Ah, vale. Ondua, ondua, eh? Ondua. Hauzak ondu behar dugu, eh? Jarraituko dugu hau. Nafarroako albisteen tartea da orain, Tuterako txupinazoan lehen aldiz gaztelaniaz gain euskara ere erabili dute, eta herritar askok inposiziotzat jo dute. Vale. Eske, zein ibururatzen zaio Nafarroan euskaraz egitea. Zein ibururatzen zaio. Inoiz espada egin. Eske, nola diren euskalduna, bene dute denean sartu. Bai. Nola diren. Ez dute errespeturik, ja. Nafarroan hor, batez ere, egualdean, badago, zabaldu izan da euskararen kontrako gorroto hori, esageratu da, baina zorionez, eta Tutera aipatu duenez, Tutera bereziki, Tuteran eginda, keston lana, batetik aekak egin duen lan handia, hor dago Tuterako aeka, ikaragarrezko lan egiten, eta bestetik ikastola. Ikastola egin duen lana, eta kontuan hartu behar dugu zegoeratan daudenan lan egiteko, ez da berdina gure sakana batean edo bortzirin edo bastanen lan egin, edo Tutera batean lan egin. Bai, eta bueno, orain ere errigorrarekin egiten ari duen lana, ez? Den baina, ez? Eta ja integrala, ez? Eta guk hori babestu behar dugu, ze guk erreztasun asko zere gehiago ditugu. Eta gu izan behar gara, hori bultzatzen dugunak, izan ditu gutzi bakarrik. Ba bai. Laizten jaizten garrinan furgonetaten, hasiko gara gaientzuten mikarro. Kusiko duzu. Bai, ez dako goioak, kukuluak, kukuluak. Eta, nor, no, poropopo, ke nor nori nori nor nori nor. Poropopo. Baina ezken Nafarroan zelako kontradikzio asko daude, ezta? Kontraste handiak, ezta? Bai, bai, hor daukagu, nik beti esaten dugu, zabe, bera, baina sartuko nahiz pixka bat igual politikan, baina... Baina hor daukagu eragozpena handi bat, nahiz eta guk jarri baliabideak, nahiz eta guk ikusi egin azterketa bat nola dagoen guzti hori, nahiz eta jendeak izan gogoa guzti hori aldatzeko, badugu lege bat, non eragozten digun guzti hori, eta lehenengo lege aldatu beharra dugu. Ezin dugu Nafarroa zatikatu hauki. Euskarari dagokionez. Nafarro, menor... Nik nerea bota dut. Ados, ados. Horri ditzen da. Eta Nafarroarekin jarraituz, Oian Mendo Garesko alkateak Guardia Zibil sargentu bat omendu du altsasukoak aske dioen kamisetarekin, eta hori dela eta albiste izan da. Bai, biztea denetan. Bitxia, nik ere argazkia ikusi nuenean, bai, deigarria da, ez? Altsasuko kaske eta Guardia Zibila, justu altsasun ere. Bai, gero batzuk ikusi nuen, ez? Zeratan kritikatu zutela, bertze batzuk goraipatu ere, bai, ez? Azken finean, bueno, hor dago irudia, eta bueno, alkate bezala, egin behar izan zuen, seguraski hori. Esan behar dugu, onmendu zuela Guardia Zibila Garesen gertatu zen zute edo estanda baten egin zuen lanaren ondorio. Beste gauza bategatik. Ondorio hori ere oso kuriosa. Eta bereziki Guardia Zibilak kritikatu zuen Oian Mendo, kamiseta bera mategatik, baina nik ikusen nien ere, esan nuen bira. Gaitasuna, behar diren gauzak aipatzeko behar diren modura, edo behar diren momentura, edo iruditzen zait. Behar dira osardi puntu horiek, bestela gu gara beti atzera gelditzen dira, eta osardi puntu horiek azkenean da keinu txiki bat, eta da bere aldarrikapen bat egiteko modu bat, bere espresatzeko modu bat, bere askatasunean bizitzeko modu bat. Bai, azkenean alkatea, denen alkatea da, ez? Baina hori, eta hemen dagoen kontua da, oituta gaude gauza txikien gatik, egurra hundiak jaso daitezkela. Orduan horrelako kasuetan eta horrelako kargo publikoetan... Egurra hundiak jasoko dugu gauza txiki edo handi egin. Bueno, esan nahi duena da, goraipatu nahi dut oraindik gehiago ausardia. Goraipatu, bueno, badelako... Baina ausardia, bi gauzak egiteko, ez? Bueno, omenduko dugu, eta gainera adieraziko naiz, ez? Ni, mamonioke karro bat. Ni, karro! Ole!
Kulturaren tartea orain, Harresietako jaialdia ospatzen ari da Iruñean, abuztuaren 22ra bitarte izango da martxan, eta txoritxiki batek esan didanez, akrobata moduan edo parte hartzekoa komentzarete, ez da? Akrobat, akrobi, akrobat, bi, iru. Zuen gati zioen. Nien ez akrobatzen? Ba, bat ez da, Oskar. Akrobat, ez? Bat, akrobat. Nien ez akrobatzen? Bai, Oskar izan zen, horra puntatu zela. Ni erori nintzen muraian bera. Zer da, akrobata ez erori naiz. Eta horri urte zen gauza. Bueno, hola ikasten da, ez? Hola ikasten da. Bueno, dena ben, akrobat, esan ziaten horrekate ikisek egin zuela sekulako emanaldia, eta horietan tartean bat zeukala alako akrobatak, eta denetate zeuzkala, eta bueno, orduan gora ipatzekoa, ez, ba, Iruñeko udalak egiten duen apostua, ez, horrelako festival ireki, doako, eta... Agustu guztia, ez? Bueno, ez da, gero dantza vertikalar egiten dute, hori ez da doakoa bete izate, baina, bueno, mintzat ez, Iruñako gero hauetan gelditzeko, ba, udaran, ba... Bai, horre gauza politak dira, ez? Performantz, antzerkia, kontzertia... Nik argazkia ikusi nuen, eta bai, ikusgarria zirudien. Zidea dela dor. Zer, orduan joango gara akrobata moduan, edo zer? Akrobatak ikustera. Akrobatak ikustera. Ikusle, bazpare. Akrobatak ikusle. Igual gero akroketa batzuk. Edo akropolis. Guk animatuko zaitugu, eh? Bueno, orduan, ni orduan? Zu bai. Nerekin zaudete? Bai, bai. Zure fan zaga. Gu animatzera ganen. Fan. Herrian erekin baldin badago, ba, bai. Ni hori bai. Zurekin hori bai, sudurra eraman beharko duzu, eh? Eta eta hankak, eta besoak, eta dena. Bueno, ikusiko dugu, ikusiko dugu. Grabatu egin behar da, eta sudurra eraman beharko duzu. Ni herrian, hemen nahiko malabarismo egiten ditugu, ez? Nahiko bai. Kable baten gainean ibiltzen gara, bai. Eta batzutan lotu gabe, eh? Eta asteko irudiaren tartea da orain, aste honetan honako irudia aukeratu dut, hain zuzen Juana Rivas epaitua izaten ari den unea, dakizuen bezala 5 urteko kartzela zigorra eman diote, eta honek sekulako polemika sortu du. Ni ez nago oso jantzia gai honetan. Hau zer da, eresena... Zenarra esaten zuen jo egiten zuela, eta semea eta hartu zuen, eta joan ospa egin zuela, semea egin, eta orduan gizonak, orain dago, hau kartzelara eramateko, zeberak gizonak esan du, ies egin duela semea egin, berenak zidela, eta orduan, klaro, gauza da, bera esaten zuela jo egiten ziotenela, oza, zionela gizonak, eta, ez, dago hor kreston azteaz, klaro, bera beldurtuta, ies egin zuen, ez? Orduan hor dago... Baina horrekariak baditu orduan gizon horrek, bera jipoitu zula, ez? Klaro, klaro, ez que hor dago, jende guztia, oza, feminista guztia, daude, ba, besten, Juana Rivas hau, ez, esate bezala... Eta matxista guztiak, ba, besten gero zela. Eta, ba, besten, bueno, ez du behar matxistak, legeak, ez, batez ere, ze, suposatzen da, berak zeukala karguan, oza, ba, uste dut banatu edo egin direla, hauek, eta orduan berak gizonak dauka karguan, seme alaba, eta orduan, eramaten badu berak andrak, ez, seme alabak, klaro, ies egiten duen bezala, ez, seme alabakin. Ni ere baiz, asko ez nago jarraitzen hau gaia, baina badakit dagoela hori, ba, bera nahi dut esan, berari erasoak, ez? Bera egin zuena beti erasotzen egon da bera emakumea, ez? Eta orduan horregatik, ez da, ies egin duela, nahi dudalako seme alabak eraman, eta... Gaude, kasu horietako baten aurrean non ematen duen, ez? Edo, hori ba, denuntzia faltsuen, edo hau gai hau ere ateratzen dela, ez? Non datuek esate duten denuntzien 0,1% frogatu dela direla faltsuak, ez? Baina berriro, ematen du, ez? Ateratzen dela alako, ez? Ematen du, gainera emakumea, kartzela, orduan ematen du, ez? Ba, justizia guztu duela faltsua dela, bere... Claro, ose, a ber, legeak apoiatzen du, bera egizona, batez ere, ze, claro, berak egin du txarto legearen aurka, zeneak, eskapa egin delako, ez? Baina ez da gizona... Baina horre emakumea, erra nahi dut, gizona ez da zigortua izanen, ez? Ez, gizonak ez du, zigorrik ez ere. Tratu txarren gatik. Ez, ez, klar, horre ez dago, nik uste dut ez dut. Legalki ez da egonen, eta orduan legalki utxe egin duena emakumezkoa da, ez? Emakumezkoa da, ez? Utxe egin duena emakumea da, lege... Epailen arabera, ez? Bai,
gaur egun daukagun lege hauetan, eta ez dakizema sinadura batu dituzte, ba, babesteko emakume hau. Baina, bueno, ez dakiz zer gertatuko den. Alegia horrelako kasutan, ikusteko, tratu txarrak dauden kasutan, bermatzeko, ba, benetan erabakiak hartu alizatea, ez, tratu txarra dauden, ez nahi zegoengo epaiketaren zai semeak ere ma, eta... Beldurrik, oza, beldurrita zaudenean egiten duzu gauza batzuk, ez, ba... Beldurrik eta behartuta. Zuri eskotzea semeak, ez, bai, baina ezke hor zelan, ez? Ezke, bueno, legea ez da badakizue, ez da gola ondo. Ez, ez, ez. Orduan, nik uste dut berak ez daukala irabazteko, ez, aukera handirik. Berak, guan herri bazek ez da dut, eh? Zagit, ez du jarraitu. Kusiko, jarraituko dugu. Amaia, haber zergatatzen den. Beste arrastiba dagoen etorkizunean honen inguruan, da, ea. Haber, haber zergatatzen den. Eta orain bitxikerien tartea da. Kirolaren inguruko bitxikeriekin nator gaur. Zuetakoren bat ezkerra da laguztiok eskubiak zarete. Entzun ongi, zeren ikerketa baten arabera, ezkerrak direnak asko zobeak dira eskubiak baino azkartasunak zerikusia handia duen kiroletan, esaterako mahaiko tenisean. Ni makala nahi zorren. Nika, anaia dut ezkerra, eta kirolean oso ongi aritu da baino ez mahaiko tenisean, beti arte... Bai, nola di, arte derra. Arte, arte derra. Arte derra. Arte derra. Arte derra. Beti oso oso ongi, estatu mailan beti oso ongi aritu izan da. Horren ja ez, Zer egiten du? Zer egiten du? Egiten zuen judo, lucha libre, sambo, beste, bai, eta beste laugarren bat ere bai, eta beti oso ongi, ezkertia da. Ezkertia. Baina ezkertia da eskua, eskuarekin. Ah, bakarrik. Oinarekin, futbolean, eskubiarekin. Eskubiarekin. Osa, esaten da, bezala... Eskatola. Ambidiestro. Ez dakit, baina bai. Ez? Ambizioso. Ambizioso. Zuek, eskuina, ero eskerra. Ni eskuina. Eidazteko eskuina. Eta kiroletarako Aminada. Ambizero. Ambizioso. Ambizioso. Ni bai eskuma, zu bai eskuina. Hemen normala gara dana. Normala neutezan, ez, gehien daudenak, ez? Bueno, gehien daudenak behartu izan du duelako askotan izan behar, ez? Ez, guri ez. Guri nire amari eta baina. Baina gure adineko, bai, aurra ginenean, bai eskolan eta bai ezagutu ditut. Ez, nik ere ez, baina ezagutu dut. Azkartasuna daukauen horretarako bentsatu. Baina etxean, da nik ere badu, nik uste lantik ez gau. Eta tramakulu guztiak eskuinen dago egiten dituzte. Eizturrak eta... Horain badaude, Bai, horain bai, baina... Ezkerti errentzako dendak eta... Ha, bai, eta arratoi eta ezkerraz eta... Baina nik jende gutxi ezagutzen dut ezkertia, Nik etxean beti nola izan dudan nahi, eta ari gainera utzi behar genion maiaren ertza, bestela ezkerra eta eskubia biak bazkatzeko gaizkit, orduan anaia beti edo maiburu. Ez hartu politika, gero politika. Azkena joan zen etxetik, ez? Joan zen. Ezkerra eta eskubia... Bueno, bak, gu kirolea makalak, normala gara, makalak, ez, makalak edo normalak. Ez gara lako saiatu, ez gara denerako ez dugu. Bueno, baina ez gara ezkertia gorregatik. Samba igual. Ni samba. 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 Ni gehi edo trapezio eta baina, bueno, azten ari nahi zorain. Samba, katxinba. Bilbaina da batekin nator orain. Julian Sanz izena duen bilbotar batek, Done Jakue bidea 24 ordutan egin nahi du. Hain zuzen, Orreagatik Santiagora 24 ordutan egin nahi du ibilbidea. Bilbotarra. Ba, bilbotarra ez dakit, baina Mikel Azparren edo lako batek berriki egin du 24 ordu baino gehiagotan bizikletan, Hori zen galdera. Bizikletan egin du. Eta gainera, ikeragarria izan da, ze iristi da Santiagora. Eta hori jarrera zuten elmuga moduko bat, eta bere senide batek iristerakoan lagundu nahian edo frenatzen lagundu nahian, ukitu eta pumba. Eta uste dut, lepa guztia hautsi du eta hautsi edo, bai, gaizua. Koñatarekin berriro, ez zehar remanik. Ez dakit ze koñata, gozaba, ez dakit nortzen, baina, puf. Alegatu, nekatu, eta gaina zure senide batek botatzea hola. Nahitatzen eginen. Ez. Gaino senideak. Ez. Lagundu maia. Denaren, ze beharra
egitea epe konkretu batean, bai, gauza konkretu bat. Autonomoa zela, eta ezin zuen oporra honi zartu. Uste dut, uste dut. Ez nago seguro. Ezkerti arrazelo. Edo, azte buru bat libre, eta venga. Gan, tatorri. Baina, dira, enkristo mora da, orain, bueno, orain dela denbora, zaino, olako gauzak egiteko, aizkorrira egota jitxiko postu aldatako. Ginez, kojan. Ginez rollo, ez, hortik, ez dator. Hemen Euskal Herrian, bai, apostu kontua tartean, baina. Bo, eta Bilboterra gainera oso fama, ez, daukate, zatenea, ez, postura egiten bizut, nik zu baino harina goengo dola, ez dakiz, bueno, txisteak beti horrela. Postu, ez, igual bai, igual da gehiago fama, ez? Giputxi eta Bilbotaren artean beti zaten da. Ez, postura egiten dizut hau egin godu dela, zu baino lehenago, ero hau, ez hau, ez, betiko, ez. Nik ez duzekula dela. Baina hor, Euskal Herrian ikusten ditugun apostuak, haunitz herri kiroletakoak, ez? Eta gehienak edo Nafarrak edo Gipuzkoara dira. Horre, Bilbokoak ez da gindik, eh? Bilbokoak giputxi egin egiten dut. Munduko jendearekin gehiago. Lokalki Nafarrak Gipuzkoara eta Bilbokoak gehiago. Ondarrutarrak lekitxarrakin. Baietz guk izan, onauak zue paio. Gu mugitu mendia. Eta guk, bai. Mugitu mendia. Klaro. Zer? Da baietz. Zer? Hola, bere ziren Europa eta Amerika, ez? Da baietz ondar gehiago uki guk zue paio. Afrika. Atorrela. Bueno, sorterik honena opa diogu, eta hori ba, familiakoa aparte. Arrera egiteko. Ziur alduzula. Azken bitxikeriaren tartea orain, Jose Maria López Hondarribiarrak, hain zuzen 17 urtetan zehar, 1000 kortxo kentzeko tresnatik gora batu ditu, eta orain erakusketa ezarri du bere herrian Hondarribian. Ni hori ikusita, kalera aterana ez galdetzera, ea Nafarrek ere badituzten bildumak egiteko ohitura horiek. Eta hau esan didate. Iruñeko aldezarrean nago Joanesekin eta ea ze kontatzen didan. Joanes, zu bilduma zalea zara? Bai, txikitan bai. Txikitan bai. Bueno, orain ezaguna eginda Hondarribiko batek 1000-tik gora tresna batu ditu, hau da, kortxo ateratzeko tresnenak, eta orain erakusketaren bajarri du. Zuk egin izan duzu bildumaren bat? Txikitan, futbolezko kromoak, bai, bueno, fosilak ere bai txikitan, baina bueno, fosilak eta kromoak bakarrik. Zure kasun inoiz egin duzu bildumaren bat? Ba, ez. Ez zaitu inoiz okurritu, olakorik egitea, ez? Ohiko ezaten da igual, ba, seiuak, txamponzarrak, harriak... Aitak egiten ditu. Bai, bai, bai. Gero utziko dizkigu guri eta ikusiko dugu zaitzen dugun horrekin. Eta bilduma handia du? Bai, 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 bai. Egunen batean erakusketa bat jartzeko mun orduan. Egin ditu ere erakusketak, bai. Nire kasuan adibidez, ni pegatinak kolekzionatzen ditut, juergan ateratzen ezenean, o manifestazio batean, o nagoen lekuen nagoela, pegatinak hartzen ditut, eta gero etxean itxase egiten ditut, armairuan, atean. Eta, bueno, kolekzioa nahiko handia daukat, baina milatik gora pegatina asko dira, badira, pues, ian 50 o 80 izan ditzaket, baina gehiago ez. Eta badetut lagunak ere pegatinak hartzen dituzten, apinak, txapak, holako gauzak. Bildumaren bat izatea gustatuko balitzaizuke, zeren, hola, edo zer gauza, botatzearen? Ba, kotxeak gustoko ditut, eta, baina, hori, pizkatzaia. Pizkatzaia, bai diru aldetik, eta bueno, urte askoren poderioz lortutako bilduma izango litzateke. Hori. Eta gero baita jende askok, ba igual ba, Spider-Man gustatzen zaiola, edo Simpson, edo aktoreren bat, edo eta igual ba, bere gauza guztiak batzen ditu, edo abeslariren batena, diska guztiak, horrelako zerbait baitara egingo zenuke? Bai, diskak agian, bai, taldeen diskak, hori bai, gustoko talde bat bada bai. Bai, bai. Badut, talde, gustoko dudan talde bat, baina ez. Posterrak eta hala badituz. Ez, hori 15 urtekin, bai, orain ja ez. Txamponena ez lego gaizki, bueno, azken finean, txampone, 2 euroko txamponak, komemoratibak badira, gero gehiago balio dute, ez, gutxiago daudelako, baina nire gustatuko ditzakena, ba, taldeen puak, ez, azken finean, detaile hona da, ez, kontzertu batera zazenean, eta azkenean lortzen duzunean, ni adibidez, lortzeko ez dut habilitaterik, ez? Eta pare bat baitut bakarrik, baina gustatuko litzaidak, puak izatea. Politia da, bai, hori. Eta talde bat aukeratu beharko, nik onena bene-benetan nahiko nuke, eta ni saiatuko naiz lortzen, ez, zuretzat. Ba, zaila da, baditut gustoko dituen talde asko, ez? Azkenean, barrikadarena gustatuko litzaidak, ez? Ja, zaila da lortzea.
eta bigarren eskukoren bat edo laia. Izango ber, izan beharko da bai. Ba, ez dakit, zaila da, Ezpeilena, bai. Talko adibidez gustatzen zait, ez, gustatuko litzetak, baina, jo, ez dakit, zaila da, aukeratzea. Ba, primeran, Arkaitz, mila esker, eta urte batzuetara deitu iguzu, eta joango gara, ez, zure pegatinen bilduma hori ikustera, erakusketa bat montatzen duzunean. Bale, ba, mila esker. Iruñan bilduma zale batzuk baditugula ikusi dugu gaur, eta orain zuek platotik kontatu iezaiazue, ea, zeren bildumak egin ohi dituzuen, edo zeren gustatuko litzaizkizueken. Ni lagunena. Baina, hola, aske, ez etxean hola. Aske. Bakotxa nahi duen tokien, eh? Ni ikusten ari ginela, ohartu naiz, nahi gabe, baina hori nintzela bilduma bat egiten, eta hori, ba, zizirenean parrandetan baso horiek ematen... Ui, hori zen garbi berdina, nik bat egiten ere. Ez da, egiten da nahi gabe, ez? Bai, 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 bai. Eta nozilla basoena. Ah, eta nozilla basoena. Bai, bai, hanbeste ezberdinak, bai. Nire txean ura daten da, nozillako basoetan, ja. Eta historikoki, ez, bilduak... Guia ez dugu jaten, bi dauzkagu eta ja zaizkigu kabitzen. Karo! Eta horna ez dugu nozilla ekerosten. Nik euken nuen denpora da bai, eh? Eta gaztean ginenean, gazteago ginenean, txapak, botilen txapak, baina gero zan jolasteko txapetara gainera, eta benin dut. Txirrindularia, kanik ekin, eta... Txirrindularia, gorospe eta... Bai, hombre, sonkeli eta... Nik horregun ere egiten dut, eh? Ez, txapena ez, baina daukat bildumak, iman ezberdinak izozkailuan jartzen ditut. Bai, joaten naizen bakoitzean leku batera, beti ikartzen dut iman ezberdin bat gustatzen zaidana niri, izozgaioan epintzeko, eta orduan izozgaio guztia eta zein da gogokoena? Lekuak, esaten duzu? Imana. Bate jarriko du hori, asko maite zaitu, beste bat ekora Grezia. Bai, bakoitzak dugu, ai, badaude oso politak, eh? Ni ezingo nuke esan, gehien igual gustatzen zaidanena, tirolekoa, dala, kuku, osea, kuku bat eta egite, botoi bateria dara egiten du, kuku egiten du. Txapak. Oia, arraso, festikatu da, eh? Hori da, iman bat, baina oso handia, eh? Irudimentziotakoa. Zurdi oze esan duena, daukala frigorifikoa izuzkailua daukala beteta. Horrek esan nahi du, pidaiatu duela pila bat neska honek. Edo frigorifiko txikia duela. Hori bebai nahi duzan, daukat bete-beteta, baina oraindik daude utzune asko. Eta aurten nahi dut bete, gauza da berriak nahi dutela. Eza, errepikatzen dudanean ez dut hartzen, eh? Besteek emanak ez du balio. Hori zelan dela. Izan behar da, nire joan nahi zen lekuetara. Eta gero beste bilduma bat egiten dudanean, hau, arraroagoa da, mineralak. Mineral ezberdinak. Gustatzen zait, bakoitzak zer transmititzen duen. Gustatzen zaidanetik igual asko espiritual punto horrek eta hau da ona ezakizetako, eta hau da ezakizetako, eta hau da Afrikakoa, hau da Australikoa. Badaukak kajatxo bat gitxi oraindik, baina mineral batzukin. Alegia kaja horren ondoan jarri eta guen, no, ez, pues, que eman dizu, de repente, bate pakea, besteak gerra, besteak. Bakoitzak ematen dizu indar ezberdina. Indar ezberdina. Hortaz esomatzen dugulako indarrak inbeti. Oh, Karo, bakitzak, esaten dute, segun zetxakra. Ni bakarrik egun minerala edatzen dut. Zerrek ez daukazu, ezaren bildumarik, ezaren ez zerrez. Arrasta, segun eta nola jartzen den, elitxiko da txea, etzango da hogean da, ea badere, aula saitzeko. Hau ez egize. Claro, gero badak izue txakra bakoitzean epintzen baduzu, ba, harri ezberdin bat jarri. Txakra, katximba, entzako, zeitzako, eh? Hau, hau, nabitza. Eh? Interesgarria? Bilduman mundua, ez da? Bai, bai, bai. Hori bai, etxe guztia ja beteta dana. Gero hautzak eta garbitzeko. Ja, hori berra bezaten da. Baina, baina. Baina hau kaja baten barruan daude eta erresa da, eh? Urtetan, ez, tarteka urtetan, baina, venga, ba, kontzertu hauen sarrerak eta... Hukiri, ba, flias! Flias, dena, eta tarteka garbitu, ez, ez, estela... Bai, gero bota egiten duzu, azkenean, gero daukazu gainean... Eta eskutitzak gordetzen dituenik, baditut, udalekutara joaten intzeneko eskutitzak, edo nire aminari idatzitako, osea, eskutitzak, lehenengo adiz gazteleraz ikasten hasi aurretik, euskarako grafiarekin. Hori erromatarraren estiloko... Baina, museo batean. Gazteleraz idatzea euskal... Ei, horrek goenkaleko museo batean jarri bertu. Ez da, kiba. Sakaneko erdara arkaikoa. Nire txekoa. Erdara jantzia. Ba, lagunok, hausia izan da guztia gaurkoz, ni banoa, urrengo asterako gaiak prestatzera, eta, bueno, bitartean, ongi izan, agur!
Agur, Amaia, ondo ebili. Hartu atxeden bizkera. Bai, hartu atxedena. Lan. Merezi duzuta. Udazkenean oporra da, Euskalo, edo neguan. Edo neguan, edo udazkenean, edo nahi duzunean. Amaiak, inberko liko kasu pixka bat, bere izenari, ez? Jakin bar da, akitzen. Amaitu da. Amaitu. Baina, honetu zuporak eta Amaia. Amaia. Bueno, konturatu bazarete, hasi garaia satiraren txokoan, eh? Hau da satiraren txokoan. Baina hasi garenetik, eh? Ja. Bueno, hori bai, hori ona da, hori bai. Saiatzen gara bizka bat satira eta zer da gozurra, zer da egia. Azkenean ez dakigu segunean bizi garen, nun bizi garen, zer gauden esaten. Eta onartu behar dugu satira zer den ere oso ongi ez dakigula. Baina hor gabiltza. Hor gabiltza. Saiatzen gara. Nik uste eta hori egia. Zer da gezurra, zer da egia. Zer da ironia. Ikusten duzu? Eta lehenengoan, hemen zer daukagu erregeoia, txakuran txabolan kastigatuta, zigortuta. Pentsatzen jarri dute, eh? Pasa txokoa. Segi pentsatzen. Hoi zer da, Espainiako erregea. Oia. Eta erregea ez da. Ah, eta hane, bai, bere familia, bai. Bere semia. Alaba biak, Letizia, Felipe. Eta Juan Carlos dago txakurraren etxean, barnean zigortuta. Elefante ezur bat. Eba, hor marraztu dute azurra, ez? Elefantea dara. Honek kaletasuna badu, elefanteak giltzeko. Horregatik ez. Kasu, bai, kasu. Bakarrik elefanteak, ez da? Honek atxiki nendio, Elefanteari? Atxiki, bai. Honek, buf, edo zeinei. Esa dezuten pozka ertzen ziola edo zein gauza di, ez? Edo zein gauza di. Apetitu hona zokala. Bai. Apetitu hona. Apetitu hona. Bai, ez? Bárbaroa zen. Bárbaroa zen. Bárbaroa eta korinoa bai. Oi. Dena den eri animale hoetaz hitz egitea, gero eta gehiago kostatzen zait. Ez badauko, badalako zapore bat, zerratik, berriro, animale hoetaz izketa. Baina, bueno, moda, ez dakit, pero ez dakit moda den. Moda. Mendeetako moda bat, edo... Bai, jarraitzen du, eh? Akomodatuta, ez da? Bai, eta hala ere guk ordaindu dugu etxe hori eta ez da batera polita. Damen daukagu juebeseko azala, portada, verano cara al sol. Ze beroa badaukagu bentsat, ezta? Baina, hor gehiago gara. Hor gehiago gara. Hor gehiago. Daudena, hemen bilatu behar da, nor batzutan egoten dira jolas batzuk. Bilatu desberdina zen. Hemen ez dago bat ere, dena dira zaku berekoak, ez? Hori da, zein izango zen hemen ezberdinena? Batzutan bada ez, ur barea, hor nahasi, ez? Ani badakit zein den ezberdinena? Zein da. Ba hilda dagoena, ez? Ba hilda dagoelako, ez? Zein dago hilda? Zein dago. Ez dago hilda horrendik? Ez dakit. Horrein, bere espirituak izudenean ez da inizirko. Txapela duena? Txapela duena? Txapela eta... Hoi nik uste inor baina bizia. Eta flamingo, eta flamingoa. Hor ezberdinena... Flamingoa, modan dagoena, eh? Patitoa. Ei, patitoa eta flamingoa. Hori uste jirafa dela, ez? Jirafa? Ez. Jirafa eta flamingoa. Jirifantea. Jirafa eta flamingoa, ez da? Biak kasualitatez epin dituzte, ez? Haze, bueno, ur hori, bai egun gara. Eta kasaldor hori zoraiari. Itotzen dagoaz. Eskerrak aspaldi bazkaldu dugun, betza? Baina, aki hasi dugu. Eta Felipe frigopie egin. Onak ziren, ba, jaztakit. Bai, baina. Eta gilean nendu da. Horrek badauk eskuan, ez dakizan egun esan, ja. Begitako minari zen jartzen. Bai. Eta tripa pixkan nazten. Tripa nazten, bebai. Agian beroa izango, ahi, ez uzman. Ez tagit zerten, baina nire ez nago batera hundi, eh? Ez, baina igual aldatu. Buruko, ez que da eguzkia aurrean daukazulako. Eguzkia aurrean daukazulako da. Begira zelako eguzkia daukagun, orain? Dik uste dut, batek behatz bat sartu ikala, sartu. Eskuina, eh? Behatz kolpe bat, bai. Eskuina izan da. Eskuina ere. Dik uste eskuina, bai. Eskuina izan da. Zuta hor, baina horre dago, horre hori bebai, ez? Piratar hori. Ez bebai. Pirata? Pirata bat dago hor. Bai, hori... Hor, Iruñan egon dena. Toreroa, bai. Iruñan egon dena. Iruñan egon dori? Hau, pirata. Pirata. Bai, Espainiako bandera, ba, fascisten banderakin erabiltzen duena, ez? Behin baina baiagoetan atera da, ez? Bai? Bai, bai, bai. Arra noa kinta. Bai, bai. Ideik, ez? Igual konfundituta, eh? Bai? Igual konfundituta. Ez nekien. Ez nekien. Eta zein da potoloa hori betaurrekoen kindagoena? Pirata eta hilesuri duena? Hoi, marunda. Ah?
De merienda? Maruenda, ba, oi, kazetari bat, aski polemikoa, ondoko ere, inda. Inda. Hori bai. Eta hori gainean nafarra da. Hori nafarra da, honitzetan aipatu dugu, ez? Ah. Euskalduna gara hor, punta-puntakoa beti. Ah, begira, begira, hor. Eta hori ere, hor. Nafarroko eskuine ba, hor dago. Eh? Bai, eta justo gure aldea, ezkerrean. Baina, bueno. Ezkerrean? Nori ari barozu ezkerrean hor. Ezkerrean, hor dago. Ah. Igual Felipe horregaiti dago, frigopie ezker, ez? Felipe zentroan, beti. Frigopie ezker, zentroan, bai. Bueno, gutxi gora bera. Ah, bueno, eta hemen daukagu argazkiak eta marazkiak komunitateko irudia, beldurrak berotzen du ez jakintasuna eta gorrotu ateratzen da. Aski hona da marazki, Eta formula ere, ez da? Bai. Einsteinek babestuko luke hau, Ez gainera, formula hau, ba, historian zehar, behinta berriz erabili izan dena, eta behinta berriz funtzionatzen duena, honiken, ez? Gaur egun ere ikusten dugu, ez? Beldurraren sua, Beldurraren beroa. Beldurra oso indar handia dauka, Minerala baino gehiago. Minerala baino indar handiagoa dauka beldurrak, Amodioaren kontrakoa da beldurra. Askotan esaten dute amodioa eta gorrotua direla kontrakoak, ez? Ba ez. Amodioaren kontrakoa da beldurra. Ba, claro, baina gero alkimia eginda gero sortzen da gorrotua. Claro. Honek marrazkiak, argazkiak eta marrazkiak komunitatekoak oso onak dira. Etorri egin behar zarete, ona? Bai, gomietu harko dugu, Etorri egin behar zarete. Institutuetan horrelako fizika eta kimika lanketak jarri behar ditugu. Emozioen fizikak eta kimika. Klasean baldin behar zara. Josepita eta Josepito. Eta, a ber, zure begiradaren karratua, nire bihotzaren gehitu zen bali behar. Beroak zer egiten duen. Ba, nire uste horrele galdu zaretik. Hor, bizpairu zijoan. Hortik atrako dire bizpairu rombo, seguro. Nik horrelako irakaslean nahi dut, Bai, horrelako. Nik ez dakit da, Baina, beldurri gabe, Beldurri gabe, Eta gero bizitzen zer lan zen da, hori, bai, ikasgai batzuk dira, amankomunak, eta ze Kijot, eta ze Kijot. Amankomunak, eta itana are pixkatu. Eta ze errokarratu. Hemen gelituko gara, Anabelen esaldiarekin bizi, eta lagundu, eta beldurrik ez zeuki, bizitzen utzi, eta lagundu, alboka. Eta alba duzu lagundu, eta zeuki beldurrik, ze laguntzeko asko, bai, bez, beldurra bai, aurkakoa da, ez, kontrakoa da. Orduan, horrekin gelituko gara, eta horrela amaitzen dugu gaurko saioa, espero dugu ondo pasatu duzula gurekin. Fresko xamar, Fresko xamar. Esan duzu humorea dut, ez da. Beroa duzu hemen, Espero dugu, bueno, naiz eta eguzkia aurrean, epine digute hemen, aurrean, ez? Baina eskerrik asko tortzagatik, Anabel. Zuei, konbidatzeagatik. Ni esker bizitzen laguntzeagatik. Ari, bizitzen laguntzeagatik. Ze pelota! Bihotzen esan dut, aldarrikatu nahi dut gauza politak esatea, ez da pilotioa, baizik eta gauza politak. Oso ongi, Oskar, regia da. Eta hori, ez dut da, inertzia batzu dauzkagu, orduan, hemen sudur gorrin, etorkizun, berri eta irrigarri polit baten. Hori. Ba, nik jaztu jauz gehiago Ezin da esan gauza gehiago. Zuei bai, beti bezala, eskerrik asko, etortzeagatik. Eta bueno, bat ez bezuei, eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta hurrengora arte.